Kaixo maitiak, ongi etorriak Albinaren gida travestira. Gaurkoan hitz egingo dugu gorputzari buruz. Aurrekoan ikusi genuen zerotik hasi dezakegula gure aurpegia eta nahi dugun forma eta itxura sortu dezakegula, eta gorputzarekin gutxi gorabehera zerbait antzekoa gertatzen da. Gaur egun baditugun moduak nahi dugun gorputza sortzeko gutxi gorabehera, beti limite batzuk badaude noski. Hainbat elementu ezagutu behar ditugu. Adibidez, padina dela aldaketan adibidez jartzen dugun volumena edo ipurdian jarri dezakegun volumena. Baditugu ere silikonazko titiak, baina dena ez da volumena sortzea, ere izan daiteke volumena kendu nahi izatea. Horretarako ditugu adibidez korseak, titiak estaltzeko adibidez badugu zinta, eta badugu adibidez trukadora ez badugu nahi zakia nabaritzea. Kontrakon baditugu pakerrak nahi badugu zakia markatzea. Gero ere badago makiaje prostetikoa, baina hortan ez dara sartuko gaur, baina hor ere fantasia pila bat sortu daitezke. Adarrak, azkatak edo bakoitzaren fantasian nahi duena. Jakin da, gorputzeko forma aldatu dezakegula eta nahi dugun silueta sortu dezakegula, bilatu berriz ere inspirazioak eta etorren astera ikusiko gara, aholku gehiagorekin, kariño, mursutxu!